Grabatzen ari garen unean gaueko 10 laurden gutxi diren honetan, larun batean jokatuko da e, lauterdiko B serie txapelketako finala eta bertan Joanes Bakaikoa eta gaur aztertuko dugun Iker Larrazabal arituko dira gogoratuko dugu. Atzo Joanes Bakaikoaren bideoa grabatu genuela, bere figura aztertzen, bere orain arteko ibilbidea, bere jokoa apur bat eta hemen kanalean daukazue eta gaurkoan bestearen analisia egin behar dugu kasu honetan Iker Larrazabalena. Iker Larrazabal Olarteko etxea aurrelaria da, 2002ko uztailaren 9an Amurrion jaio zen, 22 urte ditu beraz, bat 83 luze da, 82 kilo pisatzen ditu eta debuta 2008ko urriaren 18an egin zuen Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Palmaresari dagokionez, iruko koroa irabaztera doa, 2023an binakako promozio txapelketako txapelduna izan zen, 2024an Serie B promozioa lehen Serie B txapelketako txapeldun ordea eta 2024an buruz-buruko Serie B txapelketa irabazi zuen beraz, esan bezala iruko koroaren bila doa Iker Larrazabal promozio mailan atzo ez genuen esan, baina Bakaikoak hori da lortua du. Beno, Larrazabalen jokoa oso desberdina da, Bakaikoarenarekin alderatuta. Gogoratuko dugu, txapelketa lehen mailako aurre kanporaketa jokatuz hasi zuela, Zubizarretaren aurka, Ligaxkara iritsi zen Zubizarretaren aurka hain zuzen ere galdu egin zuen, kolpe gogor xamarra izango zen beretzat, nik uste fedea bazuela, lauterdian lehen mailan jokatu eta hartara bere maila berriro ere berresteko, ematen ari zen maila ikusgarri hori. Gero baina B serie txapelketan aukera eman zioten, aurre kanporaketa bat gainditu behar izan zuen Tolosan Aldaberen aurka. Lehen partida Ander Muruari erraz irabazi zion Eibarren, bigarren partidan galdu egin zuen Asier Agirreren aurka, eta hirugarren partidan irabaztearekin batera, hain zuzen ere, oraintxe esango dizuegu, baina Espositoren aurka ez zuen partida hori jokatu, Larrazabalek eta ondorioz, zuzenean finalerdietara sailkatu zen eta finalerdietan erakustaldia eman da, eta partida maldan gora jarri zitzaiola, irabazi egin zion Julen Egigureni. Julen Egigurenen aurkako norgehiagoka hori nik uste mugarria izan zela. Larrazabal ezin da ahaztu oraindik ere 22 urteko pilotari badela, oso pilotari gaztea da, naiz eta jada bere bidetxoa egin duen profesionaletan, eta oraindik ere asko daukan egiteko, baina udan zehar lehen mailako dinamikan askotan ibili da, partida garrantzitsuak jokatzen, Mastersean ordezko moduan, joan den urtean enpresak Mastersean jokatzeko aukera eman zion, egia da Zabaletarekin batera ez zuela behar bada txapelketarik onena osatu, baina ikusten zaio hor gatza baduela, eta apur bat erregulartasuna hartzen duenean, asko esateko izango duela. Zer gertatzen da, momentu zaietan oraindik ere kudeatzea kostatzen zaiola, baina esan dugu, Julen Egigurenen aurkako norgehiagoka hori mugarri izan zen. Alde handiarekin hasi zen galtzen Larrazabal, baina gero sakea hartuta bere armak oso ongi erabili zituen bizitasuna, nik esango nuke boleaz ez dagoela inor bera baino gehiago ematen dionik, horrez gain teknikoki ere asko hobetu du, asko ausartago ikusten dugu, azpitikan ematen dion abiadura ere aipagarria da, eta horrek lauterdia batez ere sakean lagundu egiten du, baina behar bada lauterdia izan daiteke gehien kostalekioken modalitatea bere jokoarengatik, ez oso azpiko kolpea dauka, pilotari luzea da, zuzena esango dugu, naiz eta azken denbora honetan ormabikoekin eta ausartu dela ikusi dugun, baina erasoan pilota hartzen duenean honek ez du barkatzen eta aurkariak dantzan jartzeko gaitasun handia dauka, eta benetan gora egiten ari den pilotaria da, eta nik uste lauterdiko hau irabazten balin badu, hor jada B serie mailako oiarren artean ez ezik, lehen mailako atea ere jotzen hasiko dela. Mikel Urrutiko etxeari
Ez zaizkio urte asko geratzen, profesionaletan, jada bere azkenetan egongo da, 35 urterekin, Zara Tamarra, eta hor atea nabarmenen jotzen ari dena, naiz eta aurten Zubizarretak jokatu duen lehen mailako lauterdiko txapelketa, esango nuke orokorrean Baikoren apustu nagusia Iker Larrazabal dela, eta lauterdiko txapel hau irabazten badu, sekulako morala emango lioke Amurrioarrari aurrera jarraitu eta bere mailak gora egin dezan. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan, agur.